eta ondo pasatzen dut. Pozea tortzen naiz eta lagun asko ditut. Tailerrak egiten ditugu eta asko ikasten dugu. Ardurak hartzen ditugu eta beste lekuan jartzen ikasten dugu. Eta ikasi gauna Kronik eta ordenagaiarekin ibiltzen gara lanean eta taldekoei laguntzen diogu. Egiten ditugun proiektuak ikastetxetik kalera ateratzen ditugu. Mundu berri bat imaginatzen du. Team number one first. Can you tell me the past of the verb to be? The past and the participle, please. Be, was, were, and been. Okay, very well. We work on languages, elkarrekin lan egiten ikasten dugu eta bizitzako arazo errealei aurre egiten diegu. Kalitatezko hezkuntza dago hemen, zorrotzak eta aldi berean gertukoak dira irakasleak. Ondo formatua iritsi naiz unibertsitatera. Pertsona jatorra izateari garrantzia ematen diote. Proiektu berri honekin, bi ikastetxeo dauzkagun indarguneak sendotuko ditugu. Horrela urnietan, hezkuntza proiektu integrala, berritzailea eta kalitatezkoa eskainiz. Eta gainera, indargune horien oinarrian altxorra handi bat daukagu. Magale proiektua egunero gauzatzen arituko garen emakume eta gizon talde paregabea. Magalera hori etorria, zertan lagundu zaitzakegu.